Berean, Osakidetzako lehen arreta zentroak estualdia izaten jarraitzen dute. Horren inguruan, aritzeko gurekin dugu gaurkoan Rebeka Ubera, EH Bilduko legebiltzarra. Gabon? Gabon. EH Bildutik Osakidetzako lehen mailako arretaren desegitearen aurkako mobilizazioak antolatu dituzue. Zein da egoera? Egoera oso larria da, eta ez dakitu hartzen ezote garen lehen mailako arreta dela Osakidetzako sarrera, eta inoiz baino gehiago Osakidetzako ateak parez pare irekita egon behar direla, eta lehen mailako arreta funtsezkoa dela. Hau pandemia aurretik ja bazetorren lehen mailako arreta egiturazko gabeziak eta arazoak zituen, urtetan ez dagoen planifikaziorik eta desegiten utzi da, eta orain pandemiarekin ja gainezka egin du, eta gainera lankarga, lanzama guztia lehen mailako arretarengan jarri da. Eta orduan, momentu honetan gertatzen ari da, lehen mailako arreta bilakatzen ari da larrialdi zerbitzu bat eta COVID-aren kudeaketarako zerbitzu bat. Eta gainerako guztia alboratzen ari gara, konsultak atzeratzen, konsultak izten, filtro pila bat pasatu behar, izugarrizko arrakala, adinekoak eta konsulta bat lortzeko izugarrizko zailtasunak dituzte eta kronikoak eta barrez. Orduan, guk aspalditik hainbat planteamendu egiten ari ginen lehen mailako arreta indartzeko, norabide horretan ere aurrekontuetan indarra egin dugu, eta indartzeaz gain, profesional gehiago kontratatzeaz gain ere berrantolatzeko, funtzionamendua aldatzeko planteamendua egin dugu. Eta orain, pandemiarekin ere, planteamendua egin dugu COVID-aren kudeaketa lehen mailako arretatik ateratzeko, esaterako txertaketa bai gripearena eta bai COVID-arena, atera daiteke lehen mailako arretatik, txertaketa mundu mailan ikusten da, txertaketa ez daukatela zertan erizainak, eta erizainak izan behar txertaketa hori jartzeko, eta orain arte ere izan ditugu hemen bakunodromo delakoak, ez? Edo eta PCR-ak egitearena, edo eta baeketak ikastetxaren egin beharrean, orduan guk alde batetik plantatzen duguna da COVID-aren kudeaketa hortik ateratzea, eta COVID-aren kudeaketa osasun publikotik, epidemiologiatik gidatuta, Osakidetzan integratuta, baina elkarlanean, eta ez sama guztia lehen mailako arretarengan. Zeia dagoeneko ia 2 urte pasa dira, eta gainerako COVID ez den gainerako guztia alboratzen ari gara, eta horrek eragin zuzena, inpakto zuzena dauka gainerako gaixotasunetan, diagnostikoetan, biztanleriaren osasunean. Dagoeneko hor badago txosten bat minbiziaren inguruan zanolako eragina izango duen, ez? Orduan, askotan ospitaleko fokoetatik eta baita horrekoetatik begiratzen da, beti gogoratzen da ziuak gainezka daudenean, baina behin ospitaletara iritsitako baina berandu da, lana behan oinarrian egin behar da, osasunaren sustapenean, osasunen prebentzioan, eta hor ikusi da, ez dagoela inolako estrategiarik, planifikazioarik, eta benetan, egoera oso kezkagarria da. Orain ziuak egin dituzu, kontagioak gora egin dute, baina hospitalizazio maila eta hildakoen kopurua behera edo murriztu egin da. Orduan, osasun zentroak eta lehen mailako arreta kolapsatuta baldin badaude, esan genezake arazoa politikoa dela? Arazoa da, estrategia falta, planifikazio falta, etengabeko improvisazioa, eta COVID-ak maigaineratu dizkigun lekzioak ez ditugula ikasi eta ez ditugula aplikatu. Zeia nik esaten du 7. olatua, badakit mundu guztiak 6. dela esaten duela, baina nik gogoan dut 2008ko udaran ere olatu betean egon ginela horregatik 7. dela esaten dut. Eta etengabe akatz berdinak errepikatzen ari gara, eta ja dagoeneko zerbait zientziak erakutsi dugu, zerbait ikasi dugu virus honetaz. Eta ikusten dugu, izugarrizko planifikazio gabezia dagoela, improvisazioa dagoela, eta benetan, neurriak hartzerakoan ere, ez dago inkoherentzia handia daude, jendeak ikusten du, ez? Adibidez, orain, musukoa kalean erabiltza derrigortzarena, ez? Jendeak, zientziak erakutsi digu, arrisku handienak espazio itxietan daudela, ez? Baina, klaro, jendeak ikusten ari da, behin eta berriro maigaineratzen diren neurriak direla zientziak esaten dituenaren kontrakoak, eta orduan, noski, jendearengan horrek
haserrea sortzen du eta ez ulertzea, eta ikusten du gobernua benetan berak egin dezakena ez duela egiten, beti neurri murriztaileetan zentratzen dela eta ez prebentzio neurrietan, ez? Orduan, hor ikusten da gobernuaren aldetik izugarrizko, ez dagoela bururik, ez dagoela planifikaziorik, eta beti berandu eta atzetik, eta horrela zaila da, ez? Zaila da. Zuk aipatu egin duzu, gaurko arratzaldean hauzutako neurri bat, aire zabalean maskara derrigorrez erabiltzea. Europako herrialde batzuetan badirudi COVID ziurtiageriarekin eta osasungintza publiko on batekin pandemia pixkate etetzen ari direla. Espainian esan genezake maskararen beharketa hori edo osasungintzaren utzuneak edo akatzak pixkate modu batean edo bestean estaltzeko erabiltzen ari direla? Pentsatzen dut askotan ez, joaten direla errezena egitera, eta ez dut ulertzen, benetan egia esan nik ere ez dut ulertzen, zergaitik tematzen diren zentzu gutxien eta eraginkortasun gutxien daukaten neurriak hartzera. Adibidez, aipatu duzu COVID ziurtagiriarena, Europan, hori bultzatu da, txertaketa tasa gutxien zegoen herrialdetan, txertaketa bultzatzeko, ez? Hemen geneukan txertaketa mailarekin, apenas ez dauka eraginkortasunik, zentzugabea da, eta gainera espazio itxietan eta segurtasun faltzua sor dezake, eta azken finean, zuk indarrean sartzen duzunean neurri bat, ondo neurtu behar duzu bere eraginkortasuna eta albokalteak. Eta hemen badirudi, eraginkortasun hori ez dela benetan ondo neurtzen, eta indarrean jartzen diren neurriak, COVID pasaportea edo maskara kalean, direla eraginkortasun txikiena dutenak, kontestua kontutan hartuta, eta oinarri zientifiko gutxena daukana. Orduan, ez da ulergarria, eta horrek azkenean hau luze doa, eta luze joango da. Eta horregaitik importantea da, hartzen diren neurriak, alde batetik, oinarri zientifikoan oinarrituta egoteaz gain, koherenteak izatea, jendeak ulertzea, zentzua izatea, eta gero pedagogia egitea, eta hori falta da, eta orain ere Urkulluk egin duenarekin ere, hori falta motatzen da, ez? Eta adibidez, berak Sánchezi eskatu dizkio neurri batzuk, neurri horiek, beraiek onartutako legearen arabera aplikatu daitezke. Zu antipandemia edo COVID kudeatzeko lege horretara baldin bazoaz, 4. artikulua irakurtzen baduzu 7. artikulua, irakurtzen baduzu 34. neurri horiek Sánchezi eskatu gabe, berak aplikatu ditzake. Orduan, gauza asko ez dira ulergarriak, ez? Badirudi dagoela gobernatzeko beldur bat, erabakiak hartzeko beldur bat, eta gero ez dena ulergarria da gure osasun sistema publikoak traiektoria, esperientzia, ezagutza handiko profesionalak ditu, osasun publikoan, epidemiologian, osakidetzan bertan, eta zergaitik ez den kontatzen jende horrekin. Osakidetza barruan, osasun sistema publikoan jendea erreta dago, oso erreta dago, jendea lan asko egiten ari da. Baina ikusten dute bereekin ez dela kontatzen, eta hori tristea da, azkenean zuk herri honetan badaukagu kapital bat, badaukagu ezagutza bat, badaukagu ikerlariak, badaukagu talentua, eta gero bereekin kontatu gabe egiten da bidea, ez? Eta pena bada, dana oso penagarria eta etxegarria da. Beste neurri bat izan da, orain rastreadore moduan militarrak egongo direla, baina lan horretan sanitarioak izan beharko litzateke? Guk hasieratik hori mahai gainean jarri dugun gai bat izan da, ez daukate zertan sanitarioak izan, arakatzeko, formakuntzarekin, eta osasun profesionalekin edo epidemiologiako gainbegirada batekin, pentsatzen dugu ez daukatela zertan sanitarioak izan behar. Guk ez dugu nahi militarrak izatea, pentsatzen dugu hemen eko jende badaukagula, beste hainbat profiletakoak, lan bikaina egin dezaketenak, baina ezin dena izan da, zuk astarnari ekipoa
inzidentzien arabera, murriztu, gehitu, hori ezin duzu egin, denbora mantendu behar dira, eta ekipo sendoa denboran birusari aurre hartzeko. Zeren behin, inzidentzia goian egin duenean, ero transmisioa komunitarioa denean, orduan, ekipoa zabaltzeak ja berandu da. Eta hemen egin denakatz nagusietako bat izan da, behin osasun larrialdia bertan bera utzi zutenean, dena desmantelatzen, eta guk gainera, osasun larrialdia bertan bera utzi zutenean, eskatu genien fase berriari egokitutako estrategia bat eskatu genuen, eta hori asaltzen etorze dia osasun sailburua legebiltzarrera, esan etorri. Gero eskatu genuen ere, jakinda birusak beti zerrikituak bilatzen dituela txertatu gabeko biztanleriaren eremuetan poltzetan, eskatu genuen, 12 urtetik berako ikastetxetan, hor kontrol, zaintza berezi bat egitea, gure astarnariekin, baketak eginez, helburu batzuen baitan eta oso modu sistematizatuan, epidemiologiatik jarraituta, baina hori ere esan egin, ez? Orduan, klaro, gero gertatzen dena, ez? Beti berandu eta beti atzetik. Martxoan 2 urte ingo ditu pandemia egoeran. Zuk esango zenuke zeo zerrikasi egin dugula pandemiaren kudeaketari dagokionez, orain adibidez Gabonetara begira? Nik esango nuke ez dugula zerrikasi. Ez dugu ezarrikasi, pena bada, baina ez dugu ezarrikasi. Ikasi izan bagenu, beste neurri batzuk, prebentzio neurrietan zentratuko gineake eta ez neurri punitiboetan. Jendea ezen egongo hain azerredia, jendea guztiz deskonektatu du, eta hau luze joan daiteke, eta importantea da, aurrekoan esaten nion, sailburuari, troparen morala mantendu behar dugu eta jendeak ulertu behar du eta hau guztien artean egin behar dugu. Hori bai, ezin dena izan da ere, etengabe erantzunkizuna herritarrengan jartzea, herritarrak hartu beharreko neurrietan eta lidergo publikorik ez egotea erakundeetatik beraiek egin dezaketena ezerrez egitea, ez? Eta horrek nekatzen du, eta hor kontu handia izan behar dugu, eta ni momentu honetan, kezkaz ikusten dut, gizartean dugun egoera, azerrea, ezin egon hori, eta hori iruditzen zait, agintariek tentu handiz aztertu beharko luketela, eta batez ere horri begirako erantzunak eman. Gizartea aipatu egin duzu, herritarrok zeo zerrikasi egin dugu 2 urte hauetan? Nik esango nuke herritarrak oro har erantzukizunez jokatu dugula, ikustea besterik ez, lako txertaketa maila izan dugun. Eta hor ikusi da, erantzukizun osoz jokatu dugula, baina iruditzen zait herritarrak, bestaldean ez dugula, gobernua jaurlaritzak ez duela erantzukizun maila berberarekin jokatu. Zen, txintxo, herritarako oso txintxo portatu dira, beti dago ez, baina oro har, eta gero gertatzen dena da, momentu honetan ikusten ari diren inkoherentziarekin, ikusten ari diren osasun sistema publikoa desegiten ari direla, ez dutela zaintzen, zelako zailtasunak dituzten konsulta bat lortzeko, edo eta PCR bat egiteko, edo arakatzaileak deitzeko, eta gero bestetik eskatzen zaie beste neurri batzuk, eta ikusten dute, osasun sailak prebentzio neurriak ez dituela hartzen, horrek azkenean ekartzen du nekea, eta neurriak ere gutxiago betetzea, hori guztioi normala da, hori gertatzea, beraz, baina nik oro har esango nuke herritarrak erantzunkizun handiarekin. Ikustea besterik ez, EAE mailan, zelako txertaketa maila daukagu. Orain olatu berri bat, neurri berriak, guzti honek herritarren artean, zuk esan duzun neke hori areagotu egingo du? Bai, zalantzarik gabe. Eta horregaitik importantea da, eta ondo neurtu behar dira, indarrean sartzeko neurriak, ze albokaltek arditzaken, eraginkortasuna, horregaitik diotez, jaurlaritza maigainan jartzen dituenak beti dira punitiboak, herritarrengan jartzeko erantzunkizu guztia, eta eraginkortasun gutxien daukatenak, eta ez zientzian oinarritutakoak, esaterako maskara kalean derrigortzearena, dagoeneko ja dakigunean arriskua batez ere
espazio etxietan dagoela, gero COVID pasaportearena, eta bar, orduan, bai, normala da, jendean ekatuta gotea. Birusari edo pandemia egoerari begira, ezialdiko sektoreak kaltetuenetarikoak izan dira 2 urte hauetan. Dendak tabernak asko itzi dituzte, zehatz-mehatz, 450 taberna eta 1.400 komertzio itzi dituzte Euskal Herrian 2020 urtean. Eta sektoreak negozioen 5% galdu egin zuen. Laguntza ekonomiko zuzenak falta izan dira? Guk pentsatzen dugu hor, bez falta handia eta benetan ez dela izan nahikoa bideratu diren laguntzak, hor ere, hainbat neurri proposatu ditugu, hainbat etengabe aritu gara hor lanean, eta hor ere azkenean inkoherentzia bat ere ikusten da, ez? Alde batetik, fokoa asko jarri da, merkataritzan edo ostalaritzan, ez dagoen estrategia oso bat eta bateratu bat espazio itxi guztiei begira, ez? Eta beharko genuke nolabait horre koherentzia bat ikusi, egia da espazio itxi bakoitzak bere singularitatea daukala, eta hori kontutan ere hartu behar dela, baina behar duzu estrategia oso bat, bai garraio publikorako, bai lantokietarako, bai ikastetxetarako, toki guztietarako. Orduan, normala da ere, azkenean ostalariak eta merkatariak ere, bere azarrea eta bere kezkalde batetik, ez dutelako izan beharreko babes hori. Azkenean, lidergo publiko sendo bat egonezkero, hor, zuk neurriak murrizten dituzun momentu oro eta bakoitzean beti konpentsazio neurriak egon behar dira, eta babes bat egon behar da, eta hemengo sektore desberdinak aliketak kalte txikiena izateko. Ze birusa da dan bezalakoa, orduan badakigu eremu batzutan arriskoa beti hor egongo dela edo gehiago egon daitekela, beraz hor hori ere kontutan izan beharko litzateke, eta importantea koherentzia hori, ez? Eta hor ere ikusi da ez da lagun asko gauza zentzugabeak ikusi dira edo inkoherenteak, eta horrek ez du laguntzen. Esan genezake politikariek edo egin dituzten edo hartu dituzten erabakiak, bai murrizketek, egoera okerrera egitea eragin dutela? Politikariak, askok esango dute, zuek ere politikariak zarete, eta no gara politikariak, ez? Ezait, horrela da. Enek esango nuke, politikariak eta politikariak egon direla, gu ez gaude ados, eta ados ez egoteaz gain eta salatzeaz gain, bestelako neurri batzuk planteatu ditugu legebiltzarrean, eta legebiltzarretik kanpo ere maila pribatuan gobernuari. Pandemia hasi aurretik eta lehenengo positibo aurretik, osasun sailaren gana zuzendu ginean, dagoeneko lantzen hasiak ginean, ikusten zelako ere hemen bazela. Orduan nik ez nuke erokortuko politikari guztien errua izan dela. Iruditzen zait, hau hobe izango zen, guztion artean kudeatu izan bagenu, horrelako goera batek eskatzen duelako, herri batetako politika eta gainerako sektore guztian elkarlan bat bideratzea eta horrela egitea, ez da posible izan. Zintzoki saiatu gara horretan, ez dugu lortu. Nahiago izan du Jaurlaritzak alde bakartasunez kudeatzea, ezagutzen ez ditugun arrazoiengatik, gainera beraientzat ere, horrelako ulertzen dugu, edozeinentzat horrelako goera kudeatzea ez da erresa, eta beti ez duzu asmatuko, guk ere ez genuke asmatuko eta akatzak ere egingo genituzke, eta orain egiten ditugun proposamenetan ere, gure kontraesanak eta izan genitzake ez, baina asko zer errezagoa izango litzateke ez, erantzukizuna guztion artean banatzea, eta ez da egin. Beraz, nik guztiak ez nituzke zaku berean sartuko, nahiz eta kontziente nahizen eta garen, azkenean ondorioak ere guztiak pairatuko ditugula. Pandemia egoera hau pixkat lehuntzeko edo ekipo sendoa, zientzialetik ekipo sendoa izatea komenigarria dela aipatu duzu lehen. Momentu honetan Euskal Herrian, Eusko Jaurlaritzak badu ekipo sendo bat? Nik esango nuke beraiek kudatzen ari diren eremu horretan
ezetz, bestela beste neurri batzuk hartuko lituzkete. Baina administrazioak berak, osasun sistema publikoak, osakidetzak, osasun sailak baditu, badauka lehen esan dudan bezala, jende oso ona, esperientzia handikoa, Europako emergentzietako zentroarekin lanean aritu dena urteetan, Madrilekin ere, oso ondo ezagutzen dituztenak gai hauek. Gogoratu nahi dut ere, pandemia hasi aurretik, bai osakidetzako, baita osasun publikoan kokatzen dira epidemiologak, guztien artean txosten bat egin zuten, oso ona, zuten esen guztiz dana bukatu, eta dokumentua hor zegoen gaixotasun emergenteak eta infekziosoak eta kudeatzeko, eta hori ere hor utzi da. Orduan, pena bada, eta nik esango nuke, momentu honetan, Jaurlaritzak ez duela nahi izan dauden ditugun ezagutza eta profesional guzti horiekin kontatu nahi izan. Eta amaitzeko, Rebeka, hurrengo hilabetetara edo begira, baikorra agertzen zara horren inguruen? Bueno, baikorra izan nahi dut. Kontutan hartu behar dugu ere, nahiz eta inzidentzia tasa oso altuak ditugun, larritasuna ez dela larritasuna ez dela beste aurreko olatuetan izan den bezala, txertaketari esker. Egia da ere, dana txertaketaren saskian ezin dugula jarri eta horrek bestelako prebentzio neurri batzuk eskatzen dituela. Baina ziur nago orain arte bezala herritarrek erantzungo dutela. Jaurlaritzari bai eskatuko nahiko nioke mesedez eta premiaz kudeaketa aldatzeko, eta batez ere dena ez COVID-ean mugatzea, baizik eta COVID-19 ez den gainerakoari arreta jartzea, zeia dagoeneko 2 urte pasa dira, eta esperantzaz begiratu nahi diot, esperantzaz baldin badaukagu ez, eta hau ere poliki-poliki joango da bere bidea egiten, eta nahiz eta luze jo dezakeen, baina joango da lasaitzen, eta espero dut, nola ez, hemendik ere aterako garela, eta atera behar gara, eta venga, aurrera. Mezu horrekin geratzen gara, mila esker gurekin gaur egoteagatik, tartetxo bat eta bueltan solasaldia izango dugu gurean, orain arte.